Kaixo, agurrik beroena Euskal Gimsale guztioi. Ia konturatu gabe 13. ekitaldira iritsi gara. Esper Rodríguez, ongi etorri. Mila esker, Pedro. Osatzeko prest? Bai, noski. Alessandra Soldatoarekin ekingo diogu gaurko emanaldiari. Hortxe duzu Errusiarra, 20 urte, metro bat 74 zentimetro, eta xingolarekin arituko da. Кончается не завтра. Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. Не отрекаются, любя. Bueno, lan aparta Alessandra Soldatova doktorezia eta malgutasunaren eredu bikaina dugu. Eta jenteak asko maite duen gimnasta da. Euskal Gimen izarretariko bat. Ondoren, Katziarina Alkina datorkigu, Minskekoa, Bielorrusiarra. 20 urte ditu honek ere. Sofian aurten egindako munduko txapelketan, zilarrezko domina eskuratu zuen kluben artekoan. Oso trebea, oso aditua da mazetan, eta ariketa honetan loturez beteriko ariketa da, eta oso aberatza zentzu horretan. Gaur egungo araudiak balore asko ematen dio horrelako loturei eta. Eta orain, gaur ikusiko dugun lehen Euskal taldea. Tolosako Xenia Ormailako neskatira hauek, Euskadiko txapelduna.
Don't act like you forgot. Ik sliep in alstublieft alles gemik vlagen, begon me uitgebouwd weer. We sliep in alstublieft leer, dus kan ik niet te luisteren. Alstublieft vlagen, I'll take you out tonight, so whatever you like. Shut be mine, be mine. Put on a show tonight, do whatever you like. Shut be mine, be mine. Love is objectified by what men say is right. Shut be mine, bullshit be mine. Oso ariketa zaila, jaurtiketez betea, ikusi alizan duzuenez, eta ariketa honekin, ez bakarriko Euskadiko txapeldunak, baizik eta Espainiako kopan podiuma lortu zuten ere. Arantza Aristondok entrenatzen dituen neska hauek. Eta orain Errusiara joko dugu berriro. Ekaterina Zelesneva duzu hau, 23 urte ditu, metro bat 30 zentimetro, eta Errusia aipatu dugunez, zer nolako maila dagoen herrialde horretan konturatu zaitezten, aurten bertako txapelketan, 3. izan da neska hau, Dina Aberina eta soldatoaren atzetik. И поцелуй на моих губах горит огнем, и вся музыка сейчас ему. Я хочу, чтобы это был сон, но, по-моему, я не сплю, я ваяю тобой, я дышу тобой, я тебя. Bai, maila handiko gimnasta guzti hauek Errusian Novogorsk izeneko leku baten entrenatzen dute oso baldintza honetan, egia esateko. Eta orain, Euskal Herrian tradizio handia daukan talde bat, Gasteizeko beti aurrera, gazte mailakoak dira neskatila hauek.
Oso ondo, txalotxekoa, beti horrelako neskek egin duten ariketa, eta horrelako batekin Murtzian Espainiako kopan urrezko domina lortu zuten. Benetan zaila. Eta toki berean jarraituko dugu Gasteizen, baina kasu honetan Ritmika Vitoria taldeko neskak ikusteko aukera izango dugu. Dena den, hauek gimnasia estetiko egingo dute. Hemen gauza berria da, baina diotenez, orain 100 urte inguru sortu omen zen Finlandian. Ohartuko zineten, 8 kidez osatutako taldea dela, eta hauxe da Euskal Herrian gimnasia estetikoan dagoen talde bakarra. Ea ze iruditzen zaizue. As a child, you would wait and watch from far away, but you always knew that you'd be the one to work while they all play. You'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. The time will come when you have to rise above the rest and prove yourself. Your spirit never dies. Farewell, I've gone to take my throne above. But don't weep for me, 'cause this will be the labor of my love. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this Bueno, ni gogoratzen dit gimnastek tresnekin hasi aurretik egiten dituzten ariketak. Esku libreak esaten dioguna, eta noski beraientzat lasaiago, tresnarik gabe eta gorputzaren dominioa edo kontrola hobeto garatzeko. Orain, Georgiara joko dugu, Salome Pasabaren txanda da, 21 urte ditu, Tbilizin bizidan neska honek. Brontzezko domina eskuratu zuen, Bakun 2015 egindako Europar jokoetan. I am not in a rainbow, no rainbow, the sky overcast.
oso ondo. Salome Pasabak oso estilo berezia dauka, eta gimnasta bakoitzak bere estiloa duen bezala oso maitatua da ere. Baina ikusgarria benetan. Berriro Euskaldunak, Ritmika Vitoriako kimuak Euskal Jimen parte hartu zuten neskatilari gazteenak. Zenbat urte izango dituzte hau? 8, 9? Baten bat gehiago esango nuke, 11 inguru. Bai, 11 inguru. Bai. Ea nola moldatzen diren neskatila hau. Oso ondo moldatzen dira, esan behar da. Talde honetan, Ritmika Vitoria eta Oskitxo elkartu dira, eta, bueno, entrenatzaile hauek lan bikaina egiten ari dira. Bertan daude Maria Ereñaga, Tania García eta Paula Oribe. Eta etorkizun handiko neskak ikusten dira, bertan. Eta orain, Polina Berezina, jaiotzez Errusiarra izan arren, Torreviejan hainbat urte daramatza, Espainiar naziotasunare badauka, 21 urte ditu, lehen mailan Espainiako txapeldun izan zen, eta 2017an da 2018an, ohorezko mailan ere titulu hori lortu du, Polina Berezina.
ona burutu du Polinak, baina oraindik nazioarteko mailan ez du horrelako postu handirik lortu. Ikusiko dugu gaur egun Alejandrak ere da selekzionatzaile berriarekin bere leku hoberen batean kokatzen duen. Eta hurrengoa, Alessandra Kiss, Budapestekoa Hungariarra. 18 urte ditu, 1,79 zentimetro. Luzaroan egonda mina hartuta, eta horregaitik orain bere helburua datorren denboraldian sasoi betean izatea da. Eta horrekin emaitza onak lortzea. Bueno, ariketan nahiko ondo burutu du, baina zeo zer esatzeagatik kuriosoa da pilotarekin erabili duen musika arinegia dela. Normalean tresna honekin lasaiagoak erabili izan ohi dira. Eta orain Zurerrikoak, Leioakoak, Sakoneta taldeko lehen mailako neskak dituzue hor, tapiz gainean, eta akatzen bat egiten badute, ez isilean gorde, Ez. Ya pasar en donde nunca estás, con traje de cancán posabas maravilla y yo con devoción pintaba con pasión tu cuerpo fatigado hasta el amanecer, a veces sin comer y siempre sin dormir. La bohemia era el amor, teníamos salud, sonrisa y juventud y nada en los bolsillos, con frío, con calor. El mismo buen humor bailaba en nuestro ser, luchando siempre igual, con hambre hasta el final. Hacíamos castillos y el ansia de vivir nos hizo resistir y no desfallecer. La bohemia era soñar con un querer. Yo junto a ti triunfar podré.
akatzen bat izan dute bai, baina ez oso larria, izan behar da. Gainera, meritu itxela daukate, arratek min hartu zuelako, talde honetako kide batek min hartu zuelako, tamaiek gimnasia utxita zuela, medikuntza ikasketetan dabilelako, eta atzera gimnasiara berriro bueltatu behar izan da, taldea osatu ahal izateko. Bueno, orduan gure txaloak sakonetako entzat. Hori da. Bielorrusiara joko dugu. Alina Jarnasko da hau, 17 urteko gimnasta, gazte mailako Europako txapelketan zilarra eskuratu zuen uztailarekin. Esan behar da, 2018 gehiena lehiatu ezin da eman duela belauneko ebakuntza baten ondorioz. Oso lan ona burutu du, eta uste dugu Melitina Estainutaren ordezko aparta izango dela. Gimnasta hau Marina Lobatzek entrenatzen du, Seuleko Olimpiadetan txapeldun izan zena gimnasia ritmikoa. Urrea lortu zuen eta historiako Bostonenen artean sailkatzen dute adituek neska honen entrenatzailea Marina Lobatz. Marina Lobatz, ala. Eta orain, Arina Berina, errusiar bikietariko bat, 20 urte, metro bat, 74 zentimetro, emaitza bikainak lortu ditu neskatila honek, eta bere aizpak oraindik hobeak. Hala. Oso ariketa aberatsa, loturez eta elementuz josia, eta benetan malabarista dugu gimnasta. Aurten Sofian, Urrea lortu du taldeka eta 2 brontze bakarka, emaitza oso ona lortu ditu Arina Berinak. Eta jarraian berriro euskaldunak ikusteko aukera, Eibarko Ipurua taldeko senior mailakoak dituzu dago.
ariketa polita, baina pena Bizkairuak atz izan dituztela, eta hori lehiaketa batean oso latza da. Eta orain, Israelgo gimnasta bat ikusiko dugu. Israel, geroago tamaila hobea daukan herrialdea dela esan behar. Binoi Asran duzu hau, 19 urte ditu. Pesaron iaz egindako munduko txapelketan brontzezko 2 domina eskuratu zituen, aurten zilarrezko 2 eta brontzezko beste bat. Un baiser, encore un soir, encore une heure, un peu de nous, un rien de Oso ariketa aberatsa, batez ere harreren aldetik, eta, ikusi izan dugunez akatz larri bat izan du, saiatu da pixka disimulatzen edo, baina horrek ia puntu bat kostatuko litzaioke. Dena den, ariketa aldetik oso not altua izan behar du dauzkan harrera zailengatik. Berriro euskaldunak, kasu honetan, Tolosa taldeko aurrak.
Bueno, nahiko ariketa ona burutu dute Tolosako neskek, eta arro sentitzekoa da Euskadin daukagun maila, Zenbait talde asko daude eta Espainia mailan maila gorenean esan dezakegu, ezta? Bulgaria beti izan da erreferentzia kirol honetan, eta orain herrialde horretako neska bat daukagu. Nebiana Vladinova, 24 urte ditu, metro bat 76 zentimetro. Rioko Joko Olimpikoetan 7. izan genuen. Aipagarria da Bulgariarrek nola erabiltzen dituzten tresnak eta musikaltasuna, ze ondo egokitzen dituzten ariketak musikarekin bat egiteko. Lehen aizpetariko bat ikusi dugu, orain bestea, Dina Averina errusiarra, 20 urte ditu eta emaitza bikainak lortu ditu neskatila honek. 2017ko munduko txapelketan 5 domina, 3 urrezkoak eta 2 zilarrezkoak. Aurten Sofian 5 urre lortu ditu. Hala da. Bai, oso gimnasta trebea, arina, eta Irina Binerrek badauka Errusia mailan antolatutako sistema bat, gimnastarik trebeenak zailkatzeko eta Novogorsk kirol herri horretara bideratzeko, eta horrelako emaitzak lortzen ditu. Oso baldintza honek. Bai, gaur egun dagoen gimnastarik onena izan daiteke, Dina Averina. Hala da. Donostiako senior mailako neskak orain tapiz gainean. Mazoekin arituko dira.
Oso ondo, oso nabaria izan da ariketa honetan, gimnasian ezinbestekoa den alde lasaia eta alde dinamikoagoa bereizte ariketa guztietan derrigorrezkoa da eta talde honetan oso ikusgarria izan da. Gasteizko beti ritmika taldeko lehen mailakoak dituzue honako hauek. Uztaiekin eta pilotekin egingo dute lan. Oso lan ona burutu dute, beti ritmikako neska hauek, Marga Armasek eta bere entrenatzaile taldeak lan aparta burutzen ari dira, eta neska banakakoak eta taldekoak parte hartzen dute talde honetan, hortaz meritu itzela daukate. Taldea aipatu duzunez, orain munduko honenetariko bat, Bulgariako selekzioa nolabait esateko. Ez ariketa honetan, baina 5 uztairekin egindakoan munduko txapelketan urrea lortu zuten. Hau beste ariketa bata.
Bueno, AZ taldea guztiz sinkronizatuta doaz eta ikuslegoa dardarka jarri dute. Pena bakarra hasieran izan duten jauzi egin zaiela pilota bat eta horrekin podiumetik kanpo geratuko litzateke txapelketa baten. Bueno, eta gimnasia desberdinak ikusten ari gara gaurko honetan, ritmikoa, estetikoa, orain akrobatikoa, Jorge Navarro eta Javier Martínez dituzu hauek. Oso ikusgarria akrobatika ere, honek kombinatzen ditu malgutasuna, indarra, kidearekiko konfidantza eta bueno, oso ikusgarria benetan ere. Utze egiteren bat izan dute, baina txalogarria izan da euren ariketa. Eta orain berriro Salome Pasaba datorkigu, 21 urteko georgiarra. Munduko 5 txapelketatan parte hartu du neska honek. Eta mazoekin moldatzen da ondoen, hain zuzen ere, orain erabiliko dituen tresna hoiekin.
Oso ondo moldatzen da, bai, eta aipagarria da ere musikaltasuna nola sentitzen duen eta gorputzan isladatzen duen musikaren tonu eta zentu bakoitza. Israelgo Linoy Ashran, orain tapizean, 19 urte ditu. Oso ondo, Linoy Ashran. Israelek naiz eta izen handia ez izan, gimnasta honekin bere lekua hartzen ari da gimnasia erritmikoaren munduan. Oso ondo. 2018 honetan munduko kopan lehena izan da Linoy Ashran. Eta orain, Bulgariako gimnastarik onenetariko bat, Katrin Taseva, 21 urte ditu. Eres tú que vas caminando, dulce gaucho con guitarra, un pedazo del cielo que tú me cantas, repareando. Gorputz adierazpen handia dauka gimnasta honek. Eta aipatu nahi nuen, maillot honetan ikusten den bitxikeri bat, maillot guztiak eskuz eginda daudelako, eskuz apainduta, eta dena ondo pentsatuta dago musikarekin eta tresnarekin bat egiteko. Katziarina Alkinaren txanda da, orain, Minskeko neska honek 21 urte ditu, aurten brontzea lortu du Europako txapelketan.
Beno, musikaz apurtxu bat amaitu du, eta horrek txapelketetan puntuak kentzen ditu, baina benetan trebea dela tresnarekin eta gauza zailenak errez ematen dute bere eskuetan. Gizonezkoen gimnasia ritmikoa debekatuta ere, egon zen bere garaian, eta Ruben Orihuela izan da horretan aitzindarietariko bat. Gerard Lopezekin batera, ikusiko dugu Pablo Picassoren inguruko koreografia honetan, eta eurekin batera, beste batzuk erarituko dira, esate baterako, Izan Laoz, Ricardo León, Ander Olkoz eta Eneko Lanbea. Oh yeah!
Ikusgarria benetan, eta zuk esan bezala debekatuta egon zen zenbait urtetan, orain Bizkaia eta Euskadi mailan lehiatzen dira, eta Espainia mailan ere badago mutilen arteko txapelketa bat, baina oraindik ez dago nazioarteko mailan hori onartuta. Hori hola, 9 aldiz izan da Espainiako txapeldun. Hori da. Eta orain berriro Errusiara joko dugu. Ekaterina Selezneva, 23 urteko gimnasta, Iazko unibertsiadan zilarrezko domina lortu zuen. Wow, oso ondo, egin duen ariketa azkenengo elementua guztiz harrigarria da, benetan bi eroalditan ikusteko modukoa, eta sineste zina, ia. Ondoren datorkiguna ere, goi mailako gimnasta da, Bulgariarra, Nebiana Vladinova, 24 urte ditu, eta aurten taldeka munduko txapelketan, Bulgariako taldearekin zilarra eskuratu du. Oso ariketa aberatsa, harrera eta jaurtiketa aldetik, hori da gaur egungo araudiak eskatzen duena eta puntuazio gehien ematen diona ariketetan. Hala ere, akats txikiren bat egin du. Bai, horrela da, bai. Ikusteko izan da. Hau ere, gertatzen zaie, futbolistei bakarrik ez? Ez. Baloiaren kontrol txarrak egiten dituzte tarteka. Bueno, Errusiar biketariko bat, Arina Berina, 20 urte, munduko onenen artean dago.
Tresna gabe bukatu du hori akats larria da ere. Baina, bueno, honetan aipatu nahi nuena da mailoten inguruan mundu handi bat dagola eta berrikuntza bat da horrelako argitzu batzuk zeramatzala berak bere mailotean, ez? Edo bere soinekoan. Berritzen ari da etenga bere modak eta mailoten inguruko mundu hori. Lehen hori ikusi dugu, orain berriro Alina Harnasko Bielorrusiarra. Мое сердце никогда не будет петь, а душа как будто птица станет на земле томиться, не сумея улететь. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida. Matándola después. Ay, qué vida tan oscura. Sin tu amor no viviré. Besos he encontrado el calor que me brindaba el amor y la pasión. Bueno, urte bete min hartuta eta lasai ibili da, baina sasoi honean etorri da eta oso gimnasta ona dugu. Emanaldi honi Alessandra Soldatovarekin eman diogu hasiera eta bukaera aldera berriro datorkigu errusiarra. Gimnasta bikaina inolako zalantzarik gabe, hiru aldiz izan da munduko txapeldun bere herrialdearekin. Bikaina, Alessandra Soldatovak egin digun ariketa eta aipatzekoa da ikuslegoarekin daukan konexioa, denok maite dute, ez dakit, badaukazio zer bitxia eta berezkoa. Bai, bere garaian Staniuta edo Kanaebarekin da gertatzen zan moduan Euskal Jimera joaten diren saleek badute Soldatovarekiko horrelako zerbait berezia, bai, filina dago hor. Eta azken minutuak Dina Aberinari eskaineko dizkiogu. 2017an eta 2018an munduko txapeldun izan da eta adituen ustez historiako gimnasterik onenen artean dago Dina Aberina.
Bueno, oso ondo, baina azkarra izan da, pare bat aldiz, masa behar zuen aldera ez beste batera bota du, eta azkar konpondu egin du masa ez galtzeko. Hortarako ere trebea izan behar da, Dina Berinarekin eman diogu amaiera gaurko emanaldiari, izan daiteken bukaerarik onena, oraindik gauza gehiago baditugu zuei eskaintzeko Euskal Gym honetan, baina beste egunen baten izango da. Mila esker Esper Rodríguez eta hurrengora arte. Hurrengora arte, Pedro Mari, mila esker zuri ere. Eta zuei ikusontzuleoi, gauza bera, ondo ibili, agur!